Arazo tekniko batzuk direla medio, itzulpengintza ez dabil, eta ondoren YouTube kanalean itzulpena sartuko den arren, gaur zuzeneko honetan euskarazko bertsioan entzun ahal izango da, eta aurrerakoan erderaz ere jarriko da emanaldi hau. Gaurko hitzordu hau egin dugu, 2024ean aurkeztu genuelako legealdi plana, 2023-2027erako legealdi plana aurkeztu genuen, eta jada egin genuen arren lehen aurkezpen bat egikaritzen mailari zegokiona, 2025 urtea amaitutakoan pentsatu dut, berriro ere deboluzio bat egiteko aukera aprobetxatzea, eta eskerrik asko, kanal honetatik jarraituko duzuen pertsona guztioi. 2023-2027 ekitaldirako edo legealdirako, agintaldi planak, 142 ekintza jasotzen zituen, eta, ibilbidean zehar ere, 142 ekintza horietatik, atera dire beste 15 bat ekintza, burutzeko beharra, eta hori egunerokoaz aparte noski. Eta lehenik eta behin azaldu nahi nuke zertarako behar dugun plangintza bat. Plangintza honekin, lortzen duguna da, udalera iritsi ginenean genituen erronkak modu ordenatu batean eta zorroztasunarekin lan egiteko aukera ematen digun erraminta bat da. Honen bitartez, alde batetik lehentasunak markatzen ditugu, kudeaketa eraginkor bat egitea ere lortzen dugu, eta nola ez, gardentasunez aritzeko ere aukera ematen digu. Arlo ezberdinetan, zatitzen da legealdi plan hau, eta bai horrek, ondoren departamentu ezberdinei eragiten dien bezala, baita ere, herritarrei dagokienean, bai auzoetan, bai biztanle segmentuetan, kudeaketa ona egiteko ezinbesteko lanabesa dugu legealdi plana. Alde honetatik, guk agindutakoa edo udalera iritsi ginenean agindu genuen hori lantzen ari gara eta osatze bidean ari gara. Esan beharra daukat, atal guztietan eman ditugula aurrera pausu sendoak eta ezarritako helburuak betetzeko bidean ere bagabiltzala. Zertarako? Ikuspegi soziala indartzeko, auzoen garapenean, jarduteko eta jasangarritasunari ere, heldu eta, aurrera pausu nabarmenak emateko. Eta hori guztia lantzen ari gera elkarrizketa dugularik oinarri. Esan dudan bezala, modu orokor batean hartuta, agintaldi planaren atal guztietan urratsak ematen ari gara, normala den bezala, baina, adierazi nahi dut legealdiaren 2 urte terdiko honetan betetze maila oso altua daukagula, azaldu genituen erronkekiko. Izan ere, gure lema bat izan da beti, esan eta egin egiten dugula. Horretarako ze erraminta erabili ditugu? Alde batetik aurrekontua. Aurrekonturik gabe ekintzak ezin dira burutu eta lehenengo egunetik, saiatu ginen aurrekontu ahalik eta handiena izatea eta bide horretan sakondu egin dugu, onartu ditugun 3 aurrekontu hauetan. Lehenengo bi ekitaldietan, aurrekontu igoera nabarmena izan zen eta aurtengo honetan aldiz, doikuntza bat izan du eta ez da hain aurrekontu handia izan. Horrekin bermatzen dugu herritarren ongizatea, eta aldi berean ere, herriko jarduera estrategikoak burutu ahal izatea. Eta hori guztia zertarako? Elkarbizitza hobeago bat izateko bai orain eta bai etorkizunera begira ere. Eta lehen aipatu dudan bezala, gardentasuna. Saiakera hauek dira, herritarrei egiten diegun deboluzio bat, herritarrek jakin dezaten zertzen agindu genuena eta zertan ari garen, ze puntutan gauden, eta horretarako ere noski elkarrizketa, oinarri hartzen dugu. Gaurko saio honen amaieran helburua izango genuke herritarrek ere galderak egitea eta YouTubeko kanalaren bitartez herritarrek galderak egiteko aukera izango duzute eta, ni ere saiatuko naiz zuen galderei erantzuten ahalik eta modurik eraginkorrenean. Lehen esan dudan bezala, 142 ekintza ziren, 142tik 157 ekintzetara pasatu gara, eta 2025 ekitaldiaren amaieran, esan beharra daukat, 157 ekintza horietatik 119 beteta daude edo betetze bidean daudela jada. Hau da, horregatik aipatzen dut, egintza maila oso altua daukagula. Modu orokorrean ikusita eta xehetasun pixka bat gehiago sartuta, datu hauek adierazten dute 82% dela beteta edo betetze bidean daudenak. Eta ikus dezakegu horietatik 70 ekintza betetzat eman genitzakela, hau da 44,5%, 59 ekintza betetze bidean daudela jada, 37,5%, eta 28 ekintza bete gabe daudela, hau da, prozedurak oraindik hasi gabe daudela. Kopuru osoaren 18%. Lehen esan dut, ekintza plana, legealdi planak jasotzen duela atalez atal edo, xehetasunez ze jardun eremuetan jorratuko dituen ekintza ezberdinak, eta taula honetan ikus dezakezue, eremu bakoitzak dituen ekintza kopurua. Etxebizitzatik hasi eta gazteria eta prebentzio komunitateko, alorretara bakoitzak ze bat, ekintza jasotzen dituen, eta horietatik zeintzuk dauden beteta, zeintzuk dauden betetze bidean, eta zeintzuk dauden oraindik erronka hasteko daudenak. Azken finean, ekintza guzti hauek burutu ahal izateko, herritarrei zerbitzu hurbil eta arin bat emateko ere, udal administrazio sendo eta eraginkor bat behar dugu. Lehenik eta behin, udal honek egin duena izan da bere barrura begiratu eta bere estrukturak hobetu eta sendotu. Horretarako, noski, langilegoa behar dugu. Eta langilegoari dagokionean, gogoratuko dugu guztiok, lehenik eta behin egonkortze prozesuak, burutu zirela, 2025. urtean lanpostu deialdi publikoak egin ditugula, hain zuzen ere 21 lanpostu deialdi, egin ditugu, modu iraunkorrean langileak kontratatu ahal izateko. Eta datozen ekitaldietan ere burutu beharko ditugu horrelako deialdiak. 2026an 5 pa 6 deialdi egitea ere aurreikusten dugu. Eta hogeita bostekoak egikaritu, burutu eta langile horiek behin betikoz kontratatu. Beste alde batetik, araudiak ere behar ditugu. Elkarbizitza sendo bat edukitzeko araudiak behar ditugu. Eta hainbat arau burutzen ari gara legealdi honetan. Eta burutzeko moduari, azpimarra jarri nahi nioke. Izan ere, arau guztiak modu parte hartzailean egiten ari gara, eta horrek ahalbidetzen digu espazio publikoaren eta elkarbizitzaren, erabilera bermatzea modu egoki batean. Horretarako, zeintzuekin lan egiten dugu? Udal barruko alderdi politikoekin, sektore pribatuarekin, auzo elkarteekin eta bizilagunekin. Eta hau etengabeko elkarrizketa sustatuz aritzen egiten dugu edo egikaritzen dugu. Guzti honen helburu nagusia da ikuspegi soziala indartzea. Ikuspegi soziala indartzea eta komunitate sano bat edo, burutzea. Eta azkenik ere aipatu nahiko nuke beste ildo nagusi bat jasangarritasuna dela. Azken finean, herrian elkarbizitza hobeago bat dugu helburu. Eta horretarako, noski gure, aurrekontuak modu sozialean lantzen ditugu eta politika guztiak herri berdinzaleago eta babesleago bat egiteko, helburuarekin burutzen dugu. Nola ez, gure nortasunari ere heldu egin behar diogu, eta horretarako gure hizkuntza eta kultura sendotzeko lanean aritu gara etengabe azken bi urte terdi hauetan, eta herriko ekoizle eta merkatariak ere balioan jarri ditugu. Auzoetara eraman ditugu, hainbat kultur ekitaldi, etengabeko elkarrizketak burutu ditugu eragile ezberdinekin, ekintza zehatzak egiten aritu gara eta ekipamendu berriak ere ezartzen aritu gara bi urte terdi hauetan. Baina aipatu dudanez, hainbat atal daudela, Gustatuko litzaidake eta atal bakoitzak badituela zenbait ekintza edo zenbait programa aurreikusita, gustatuko litzaidake 147 horietan sakondu beharrean atal bakoitzeko zenbait ekimeni buruz hitz egitea. Eta lehenengo atala etxebizitzari buruzkoa litzateke. Eta hemen hiru ekintza azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik etxebizitza hutsen errolda egitea. Errolda hori egina dago, txostena jasoa daukagu eta horren araberako politikak egikaritzen ahalbidetuko digu. Beste alde batetik ere, gazteentzako eta adinekoentzako etxebizitzak sustatzea. Alor honetan, denok dakigun bezala, etxebizitza berriak ezin izan ditugu egin, baina bai ari gara erraminta hori daukagunerako nolabaiteko adostasuneko neurriak hartzen. Zenbait hitzarmen sinatu ditugu eta hitzarmen horien arabera udaletxeak bi etxebizitza bloke jasoko ditu, pertsona horientzako bideratuta izango direnak alokairu sozialaren bitartez. Eta beste ereduak ere jorratzen ari gara, hala nola Muliaten kooperatiba ereduko etxebizitza sozialak egiteko helburuarekin. Beste ekimena Hondarribia etxebizitza gune tentsionatua izendatzea litzateke. 2025ean Eusko Jaurlaritzak onartu zuen Hondarribiak betetzen dituela etxebizitza gune tentsionatu izendatzeko baldintzak eta hori behin aitortu eta gero lanean jarri gara. Izendatua izateko zenbait baldintza betetzeaz aparte, diagnosi bat egin behar da eta ekintza plan bat egin behar da. Diagnosia abenduan egiteaz bukatu genuen eta momentu honetan, ekintza planarekin gaude, beraz espero dugu, 2026ko lehen seihilekoan jada txosten osoa bukatu eta eskatzea Eusko Jaurlaritzari Hondarribia etxebizitza gune tenkatua izendatzea. Mugikortasun atalera pasatzen baldin bagara, aipatuko ditut hiru ekintza. Alde batetik hiribarneko autobusa. Hiribarneko autobusa badakizuen bezala, lanketa ere, luzea izan duen, proiektu bat da. Kontratua, abenduko azken egunetan sinatua izan zen eta azkeneko tramiteekin ari gara. Hau da, behin kontratua sinatuta, behin Mugi sistemaren barruan ezarrita, falta zaigun, elementu bakarra da kobraketa aparatua. Mugi sisteman sartu garenez, Gipuzkoako lurralde, agintaritzatik, garraio agintaritzatik, hornitu egin behar gaituzte aparagailu horretaz, eta datozen asteetan izango dugula jakin berri dugu gaur bertan. Beste atal bat edo beste proiektu bat aparkalekuen kudeaketa berritzea da. Hondarribitarrok behin eta berriro adierazi digute arazo handiak ditugula, gure etxebizitzaren ondoan edo gertu xamar aparkatzeko aukera izateko. Horretarako araudi berri bat egitea ezinbestekoa daukagu, horri ekiteko, eta, araudi berri horrek erantzuna emango dio Hondarribiko, auzo guztietako, beharrei. Lanketarekin hasia gara, araudiaren zirriborroa kontsulta publikoan egondu da, eta datozen hilabeteetan elkarrizketa bitartez herritarren beharrei egokitutako araudi bat, burutzeko asmoa daukagu. Horretaz aparte, aparkaleku berriak ere behar ditugu, eta beste ekintza bat zen, zezen plazan lurrazpiko aparkalekuaren bideragarritasuna aztertzea. Lehenengo azterketak egin dira, badakizute hor harresiaren gertutasuna dela eta, bideragarritasun hori, bermatzea ezinbestekoa dela. Azterketak egin eta gero bideragarria da zezen plazan lurrazpiko aparkaleku bat egitea, eta orain egin behar dugun lanketa da, edo orain abiatzen dugun lanketa da, bideragarria den, aparkaleku hori proiektu bihurtzea ondoren lanak burutu ahal izateko. Hirigintzari dagokionean, aipatuko ditut lau ekintza. Arrantzale auzoko proiektua geneukan jasota alde batetik, Santiago kaleko lanak amaituta, Arrantzale auzoko proiektuarekin abiatu genuen 2025. urtean, eta aipatu beharra dago, obra aurrera dijoala, oso erritmo onean dagoela, eta aurki, ere amaiera hau, Aste Santutarako edo, lanak amaituta izatea aurreikusten dugula. Beste alde batetik, Stanley eraikina erosi eta opengela bat irekitzea Mendeluen genuen jasota erronka bezala. Mendelu bizi berritzeko auzo bulego bat izatea erreminta jaso genuen ekimen bezala, horretarako eraikin bat behar genuen eta eraikina erosi genuen, bulegoa irekita dago, auzo bulegoa irekita dago, eta horrek ez du kentzen, denok ikusiko dugun bezala, handik pasatzen garenean, eraikinean oraindik lanak egiten ari garela. Baina, ekimen bezala, lanak bukatuko dire ere aurki, baina bai bulegoa, auzo bulegoa, opengela eta bai Stanley eraikina udalaren tresna badira ja. Beste ekimenen artean hirigintza ikuspegitik, bazegoen haur parkea estaltzea, San Marko parkea atontzea. Alde honetatik esan beharra daukat 3 haur parke estali zirela jada, San Marko parkea ere atondu egin da 2025. urtean, eta datorren urte terdirako ere erronkak baditugu parkeei dagokienean. Beste ekintza bat bazen hilerria bizi berritzeko lanak burutzea. Hilerriak ez du inbertsiorik jasan azkeneko hamarkadetan, edo inbertsio nabarmenik jasan azkeneko hamarkadetan, eta egoera txar xamarrean daude, behintzat, mugikortasun ikuspegitik eta beste zenbait arlotik ere. Obra proiektua eginda dago, orain falta zaiguna da, obra hori kontratatu eta lanak hastea. 2026. ekitaldian burutuko diren lanak izango dire, horrela jasota dagolako aurrekontuan. Eta azkenik eta neurri izarra edo izango litzatekena APOA edo hirigintza antolakuntzako plangintza orokorrari dagokiona, plan generala. Estrategikoa den lanketa dugu hau, normalean urte luzetako prozedurak izaten dira, gogoratuko dugu Hondarribian 2017an onartu zen plangintza, auzitegiek baliogabetu egin zutela, eta oso urgentzia handiko proiektua dugu hau, baina bere egikaritza oso pausu motelez egiten da, jarraitu behar diren prozesu guztiak jarraitu behar direlako. Alde horretatik, esan beharra daukat, behin-behinean onartuta dagoela hirigintza plana eta azkeneko urratsean gaude. Azkeneko fasean gaude eta fase honetan gainerako erakundeek balidatu egin behar dute nolabait Hondarribian behin-behinekoz onartu dugun dokumentu hori. Horretan ere, lanean ari gara, aurrerapen batzuk izaten ari gara eta azken fase hau espero dugu 2026. urtean egikaritua izatea, izan ere, honek emango digulako etorkizunean hirigintza ikuspegi batetik bai etxebizitzak, bai auzo bihotzak eta beste hainbat proiektu burutu ahal izateko aukera. Beste eremu bat jarduketa ekonomikoak dira. Jarduketa ekonomikoetan jasotzen genituen ekintzen artean terrazen ordenantza berria egitea daukagu. Lehenengo aldiz Hondarribian terrazen ordenantza bat egingo da. 2 urte daramatzagu lanketa honekin. Nekeza bezain zaila izaten ari den lanketa bat da, baina guk garbi daukagu, bai, parte hartzearen bitartez egin dugu, elkarrizketa asko izan ditugu, jakin badakit, asebetetzea, eremu guztietan ez dela berdina izaten ari, baina erraminta hau segurtasun juridikoa emango duen erraminta bat da. Bai bizilagunei, bai sektore ekonomikoari, eta nola ez udalari ere segurtasun juridikoa emango dion araudi bat izango da. Esan dezaket, hori ibilbidea luzea izan den bezala eta pausu asko izan dituen bezala, 2026ko urtarrileko udalbatzan eztabaidatu eta onartzera eramateko proposamena izango dugula. Beraz, aurki Hondarribian lehenengo aldiz, terrazen ordenantza bat izango dugula, espero dut. Beste alde batetik, bertako komertzioan kontsumitzeko bonoak sortzeari dagokion ekintza, gogoratuko duzute, bai pandemia garaian Eusko Jaurlaritzak jarri zuela, bonoak, edo nolabait, herriko komertzioetan kontsumitzeko bono eredu bat, Hori bukatu zen eta guk Hondarribira egokitutako bono kontsumoak sortu nahi izan ditugu. Egin genuen lehenengo ekitaldi bat, kontrastea egin zen komertzioarekin edo sektorearekin, eta bigarren ekitaldia jada martxan daukagu, negu honetan izango ditugularik, bigarren aldiz herriko kontsumo bonoak, herriko komertzioa indartu ahal izateko. Beste ikuspegi bat eta oso garrantzitsua dena turismo eredu jasangarri eta orekatua ezartzea da. Hori ekintza bezala jaso genuen, baina hau nola egikaritzen da, ez? Eta helburu hau lortzera bidean, 2024ean onartu genuen turismoa kudeatzeko plan bat. 2024, 2030 urtera arte, ekintza plan bat da, turismo mailan aurkeztua izan zen, partekatua izan zen, eta helburu dauka hori, eredu jasangarri eta orekatu bat izatea Hondarribian etorkizunean. Eta azken ekintza jarduketa ekonomikoei dagokionean, merkataritza ereduari buruzko azterketa bat egitea litzateke. Honen haritik, diagnostiko bat egin zen, diagnostikoa konpartitu zen, eta ekintza plana ere, urrian ez banago oker, 2025eko urte amaieran onartu zen ekintza plana, eta datozen ekitaldietan, herriko merkataritza, gertukoa den merkataritza hori sustatzeko, ekintzak izango ditugu. Udal kudeaketari dagonean, hau da, etxe barrurako begirako ekintza horiei dagokionean, aipatu nahiko nuke parte hartze prozesu dinamikoak egitea, ahalbidetu dugula, eta gogoratu nahiko nituzke zenbait, nahiz eta badauden gehiago, hasi ginen edo abiatu genuen, parte hartze prozesu hauek, herriko intsignia entregatzeko, parte hartze prozesu baten bitartez 2023an, mantendu egin dena urteetan zehar. Gogoratu nahiko nituzke baita ere auzo bihotzak ekimena nola modu parte hartzailean edo adostu eta bideratu ziren, eta aurki azkenekoa martxan jarri duguna aurrekontu parte hartzaileen proiektua izan da. 2025 urte amaieran, prozesu bat abiatu dugu 2026ko aurrekontuan herritarrek eskatzen dituzten zenbait proiektu aurrekontuan bertan, txertatuak izan daitezen, ekitaldian zehar edo bi ekitalditan, egikaritzeko. Beste alde batetik, aipatzen genuen ekintza bezala, udal langilegoaren aldi baterakotasun tasa nabarmen murrizteko neurriak hartzea. Hau hasieran aipatu dut, baina, 2023an langile publikoen kontratazio plan bat egin genuen. Plangintza bat onartu genuen, 3 urteko epe muga zeukana, eta bertan jasotzen ziren bai egonkortze prozesuetatik eratorritako, langile finkoak eukitzea, baina bagenituela beste hainbat behar gehiago datozen urteetan burutu beharko direla, langile publikoen kontratazioen bitartez. Eta horiek egingo ditugu modu estrukturalean, hau da, deialdi publikoak egingo ditugu, karrerazko funtzionario izendatzeko helburuarekin. Honek emango diolako sendotasuna udal estruktura osoari. Eta kudeaketaren ikuspegitik beste arlo garrantzitsu bat geneukan zerga eta tasen sistema progresiboa ezartzea. Alde honetatik bai esan nahi dut, egin direla zenbait ekarpen, zerga eta tasetan, aldaketa batzuk egin dira, eta aldaketak jaso direnean beti jaso dire sistema progresibo bati begiratuta. Honek, zalantzarik gabe, sakontzen jarraitzeko beharra dauka, baina, ezarritako helburu hori ere, bai ibilgailuen zergari dagokionean, bai hainbat tasei dagokionean, ezarri ditugu, progresibitatea, ahalbidetzen duten hainbat, neurri. Beste alde batetik, ekintza komunitarioak sustatzeko politikak egitea. Lehen aipatu dut, komunitatea indartu nahi genuela eta horretarako ekintza komunitarioak burutu behar ditugu. Eta hemen aipatu nahiko nituzke bidean izan ditugun, edo bidean ditugun bi ekintza. Alde batetik auzolagun ekimena, bakardadean dauden pertsonei, Modu komunitarioan laguntzeko proiektu bat da, indarrean dago, martxan dago, eta uste dugu oso bai, baliagarria izango den erraminta dela. Eta beste alde batetik, kardio sisteman arazoak izan ditzaketen pertsonei laguntzeko desfibriladoreen proiektua ere abian jarri dugu 2025. urtean. Komunitate bat formatu egin dugu, jarri ditugu desfibriladoreak bide publikoan eta norbaitek artatua izan behar badu, sistema bat ezarria dago, inguruan egon daitezkeen pertsonak abisatu eta ahalik eta erantzun azkarrena emateko, horrelako egoera bat bizitzen dutenei. Beraz, oso proiektu interesgarritzat ere daukagu. Beste ekimen bat eragileentzako diru laguntza sistema justua ezartzea da. Honetarako, 2024ean diru laguntza plan estrategiko bat egin genuen, helburu hau aipatzen genuelarik hain justu plan estrategiko horretan, eta urratsak ematen, sendotzen, informazioa zabaltzeaz aparte, diru laguntzak ere handitzeko, ekarpena jaso dugu jada 2026erako aurrekontuari begirakoan. Eta sistema justua deitzen diogun horretan, hazkuntza hori modu alderantziz proportzionalean egin dugu. Hau da, kopururik handiena jasotzen duten eta kopururik txikiena jasotzen dutenen artean, portzentaia alderantziz proportzionala izango da. 2,5etik 50%eko igoerara artekoa. Eta nahiz eta diru ekarpen kopuruan handiena jasotzen duenakin, portzentai txikienarekin, hala eta guztiz ere, kopuru handiagoa jasotzen duen, txikiena jasotzen duenak baino, sistemari berari ezarri diogu zuzenketa bat, portzentaia, lehen aipatu ditudan portzentaia horiek ezarriz. Eta azken ekintza aipatu nahiko nukeela udal kudeaketari dagokionean, segurtasun eredu berria herritarrekin eraikitzeari dagokiona da. Udaltzaingoa da, udaletxe honetan langile gehien dituen departamentua, eta departamentua bera 23an iritsi ginenean, nahiko estrukturazio falta nabarmenarekin aurkitu genuen. Lanketan aritu gara eta esan dezaket 2025 urte amaieran udaltzaingo saileko estrukturazioa egin dela, langilego kopurua, behintzat egonkorra inoiz baino handiagoa dela, eta eredu hori da, sustatzen ari garena, hau da, segurtasun eredua herritarrengandik gertu egon behar duen segurtasun eremu bat, izan behar duela. Horretan ez daukat zalantzarik aurrera begirakoan ere, jardun beharko dugula noski, baina ziur nago ere eta ikusita dagoen konpromisoa, eremu edo bide horretan lanean jardungo duela, estrukturalki sail osoak. Alardeari dagokionean, alardearen, gatazkari dagokionean, lau ekintza jasotzen genituen, lau ekintzak elkarrizketari bideratutakoak dira, alde batetik udal taldeen arteko etengabeko, lanketari dagokiona da, bozeramaile mailan egiten dugu, aurreko, agintaldietatik ja martxan zegoen espazio bat da, eta horreri bide eman zaio, elkarrizketa eremu bat badago hor. Gazteen arteko konfiantzazko guneak sortzea ere, bagenuen ekintza bat, 2023 amaiera aldera egin zen lehenengo saio bat gazteen artean, elkarrizketa gune eroso eta seguruak, bideratzeko. Herritarren arteko elkarrizketa dinamikei heltzea ere bagenuen beste ekintza bat. Oroituko duzute 2025ean inkesta bat egin zela alardearen inguruan eta inkestaren datuak transmititu eta hortik, lantzeko nolabaiteko elkarrizketa mahai batzuk burutu ziren, lau izan ziren ez banago oker, eta hor saiatzen ari gera suertatzen ere ezberdinen arteko elkarrizketa gune eroso eta seguruak izatea gai honi heltzeko, eta azkeneko ekintza erakunde arteko mahaia bultzatzea izango zen. Eta hori ere abian jarri genuen, 2024ko lehen hiruhilekoan, eta hor ere badago espazio bat nun erakunde ezberdinetako ordezkariek elkarrizketa, jarrai batean ere bagabiltzan alardearen gaiari heldu eta aterabide bat bilatze asmoz. Gizarte zerbitzuei dagokienean, zaintza eredu berria martxan jartzea jasotzen genuen ekintza bezala, eta ekintza honekin, auzosare programa abian jarri dugu. Auzosare programa da nolabait, ikuspegi komunitario batean, auzozain batek, bere inguruan egon daitezkeen, pertsona adinekoak edo zaurgarriak diren pertsonak nolabait ekintzan jartzeko helburua duen, ekintza bat. Eta, martxan jarri zen eta nahiko harrera ona izan du eta gustatuko litzaiguke hedapen bat edukitzea. Bidez bide zerbitzua hobetzea ere ekintza bezala jasotzen genuen. Bidez bide da, herritik urrutien baserrietan eta bizi diren, pertsonek nolabaiteko, garraio publiko bat, izateko aukera izatea. Eta, alde horretatik ordutegia zabaldu egin zen eta, zerbitzua bera egonkortu eta indartu egin dugu. Beste ekintza bat geneukan jasota, Kasino Zaharreko tabernaren esleipena egitea. Kasino Zaharrean, taberna itxita zegoen horretan, esleipen bat egin behar zen, esleipena egin zen, taberna martxan dago eta hor sortzen den bizia, oso interesgarria dela iruditzen zaigu. Eta azkenik, beste azkeneko ekintza aipatu nahiko nukena, dolu laguntza zerbitzua ezartzeari dagokiona. Zerbitzu hau berria da Hondarribiko udalean, 2025ean jarri da martxan eta, orain arte izandako esku hartzeek oso balorazio baikorra izan dutela eta horrekin, sendotu eta jarraitzeko asmoa daukagu. Berdintasun atalari dagokionean, alde batetik berdintasun saila sortzea zen helburu bat, saila sortu zen, saila sortzearekin nolabait lanketak egonkortu egiten dira eta finkatu egiten dira eta, sailean daukaten, lanketa nagusienetako bat berdintasun plan bat egikaritzea da. Beste alde batetik eragileekin elkarlanean aritzea da, udalak, egin nahi dituen politikaz aparte badaude, eragile feministak herrian non eduki behar duten udalarekin kontaktu bat, eta kontaktu hori erresa eta dinamikoa izatea nahi dugu. Eta azkenik ere, berdintasun saila izatearekin lortu duguna da indarkeria matxistaren aurkako lanketa estruktural bat egitea. Osatu dugu udal barruan lantalde finko bat, edonolako, indarkeria matxista kasu dagoenean, ja automatikoki martxan jartzen dela. Ta honi lotuta aipatu dut berdintasun plana egikaritzea, bigarren berdintasun plana egikaritzen ari gara, hau ere badugu ekintza bat, legealdi plana jasotakoa. Lehen bertsioak kontsulta publikoan egon dira, abenduak 15era arteko epea izan dute, alegazioak aurkezteko, eta momentu honetan ari garen lanketan da, alegazio horiek, tramitatu eta hurrengo urratsak, burutzea, aurki izan dezagun Hondarribian bigarren berdintasun plana. Eta eraso matxistaren aurkako telefonoa sortzea ere bazen beste ekimen bat, eta hori 2023an martxan jarri zen, telefono berezitu bat, jai eta egun berezietan, nolabait jende asko Hondarribian izan zitezkeen egun berezi horietan, telefono berariazko bat, indarkeria matxista kasuren bat, bizitu dezakeen edozein pertsonak deitu eta artatua izan ahal izateko lehenbailehen. Kulturari dagokionean beste atal bat, hemen ere aipatuko ditut lau ekintza. Kultura agenda herriko auzo ezberdinetara zabaltzea bageneukan helburu bat, eta alde horretatik aipatu beharra daukat, hasiak garela, bai Muliaten, bai Puntalean, bai Mendelun, laster ere Amutera ere zabalduko dugu kultur ekintza batzuk, auzo ezberdinetara, hedatuko ditugu eta ez da beti zentroko guneetan edo, nolabait kontzentratuko. Beste alde batetik, Hondarribia sormen hiria bekak aktibatzea genuen ekintza bat, lehenengo deialdia 2025ean egin da eta dagoeneko martxan dago. Nola ez, bageneukan helburu bat ere polborina Polvorina udal eraikin bat zen, itxita zegoena, eta hori irekitzeko pausuak egitea geneukan helburu bat edo ekintza bat jasota gure legealdi planean, eta herritarrekin edo eragileekin batera egin nahi genuen. Hori horrela, hainbat lanketa egin dira eta Papillon Zine Klubak, emanaldiak hasi ditu 2025ean, Polvorinean, eta 2025eko balorazio baikorra kontutan hartuta, 2026an ere jarraipena izango du. Eta azkeneko ekintza aipatu nahiko nukena da Hondarribiko sortzaileentzako espazio bat behar genuela eta horren dinamizazioa behar genuela. Hori egikaritu da Madalen lokalean, hau da, eskailera mekanikoak dauden eremu horretan lokal bat hartu da eta hor, herriko sortzaileak ezagutzeaz beraien artean ezagutzeaz aparte, elkarlana sustatzeko espazio bat ere bada eta erakusleiho bat ere bada beraien lanak herritarrei aurkeztu ahal izateko. Beste alor bat, euskara, estrategikoa dena, gure legealdi plan honetan, euskara sustatzeko erabilera plana martxan jartzea genuen ekintza bat, hori burutu da, orain, ekintzak egiten ari gara plan horren arabera. Legealdi hasieran ere lortu genuen UEMako kide izendatzea Hondarribia, sarearen parte bada jada Hondarribia. Gero euskaltegia bada baita ere euskara sustatzeko eta euskararen ezagutzan sakontzeko, azpiegitura, ezinbesteko bat gure iritzirako, baina, eraikinak berak bazituen zenbait, gabezia bai irisgarritasun ikuspegitik, baita jasangarritasunaren ikuspegitik ere, eta 2025ean, burutu dugu obra handi xamar bat, teilatuaren lanak burutu dira, eta horrek, nola ez, bertako azpiegituran, hobekuntza nabarmena eragingo du, eta aurrera begirakoan ere burutu beharko dira beste aktuazio batzuk. Eta beste ekintza bat, Euskal Liburu eta Disko Azoka indartzeari dagokiona da. Aurten 2025ean eredua guztiz aldatu dugu eta eredu horrek funtzionatu duenaren, ikusmira jaso dugu eta, interesgarria iruditu zaigu, azken edizio honetan burututako ekimena aurrera begirakoan ere jarraipena izateko. Barkatu. Ingurumena eta energiari dagokionean aipatuko ditut baita ere beste lau ekintza. Jaizkibel mendia babesteko udal ordenantza egiteari dagokiona da lehenengoa. Hemen, ordenantza bat, araudi bat, den heinean, lehen aipatu dudan, hasieran aipatu dudan, ildo horietatik, eragindak izango diren pertsona eta eragileekin hainbat elkarrizketa burutu dira. Kasu honetan erakunde arteko lankidetza ere izan dugu, zeren, hasierako hastapenetan, bai foru aldundia, bai, Pasaiako eta Lezoko udalak ere elkartu ginen, bakoitzak, egin behar duen bere herriko araudiaz aparte, nolabait foru aldundiarekin elkarlanean, lotura bat izan dezala, Jaizkibel mendian izango den, mendia babesteko arau honek eta besteek ere. Ordenantza eginda dago eta indarrean dago jada. Etxeko animalien ordenantza onartzeari dagokionez aldiz, ordenantza honetan lehen urratsak, egiten hasi gara, lehenengo bertsioa kontsulta publikoan egon da eta alegazioak egiteko epean gaude, beraz bidean dagoen proiektu horietako bat da. Energia komunitateen inguruko sentsibilizazioa eta martxan jartzeko oinarriak argitzeari dagokionean aipatu nahi nuke 2025garren urtean eta, kasu hontan ere erakunde arteko koordinazio eta lankidetza horretan foru aldundiko, lankidetzarekin zenbait saio burutu direla Hondarribian sentsibilizaziorako eta, nolabait martxan jartzeko aukerak eskainiko dituzten bideak egiteko. Orain herritarroi dagokigu, horretan sakontzea. Eta hiriguneko zuhaitzen identifikazioa eta ibilbidea egiteari dagokionean, lanketa egina dago eta 2026garren urtean hasieran egingo dugu, difusio lanketa bat, egindako lan honi buruz.. Udal atari energetikoa ere bageneukan beste ekintza bat arlo honetan, eta udal atari energetikoa egina dago jada, eta gardentasun ikuspegi batetik jorratzen dituen bezala gauzak, hau ere udal webgunean eskuragarri du edonork ikusteko modu aktibo batean zeintzuk diren udal eraikinek dituzten kontsumo energetikoak unean unero. Beraz, norbaitek interesa badu, animatu nahi zaituztet, bertan sartu eta kuxkuxeatzea. Beste alde batetik, bageneukan beste ekintza bat, ibilgailu elektrikoentzako karga puntuak jartzea. Jostaldin jarri zen lehenengo karga puntua Hondarribian, martxan dago eta edonork erabilgarri dauka. Eta azkenik aipatu nahiko nukeena atal honetan, kiroldegiko eguzki panel fotovoltaikoak jartzeari dagokiona da. Ezarri da panel fotovoltaiko sistema bat edo hornidura bat kiroldegian, 8,5 kilovatio orduko potentzia daukan instalazioa da eta kiroldegi osoaren kontsumoaren 10% estaltzen da sistema honen bitartez. Kirolak atalean, kirola jardunaldi inklusiboa egitea bazen ekintza bat, eta Hondarribia Baltsan ekintza daukagu urtero, urtero, bueno, edo behintzat azkeneko bi urteetan, kirol inklusiboa bultzatzen duten ekimenak direlarik. Eta eskerrak eman nahi diet honetan herriko kirol elkarte ezberdinei, ekimen honetan ere parte hartzen dutelako, parte oso aktiboa dutelako eta beraiek gabe ezingo genukeelako horrelako ekimen bat burutu. Beste ekintza bat, bizikletak garbitzeko gunea jartzea, Amuten jarri zen, emakume palisten formakuntzarako irakasleak kontratatzea, kontratatu zen irakasle bat, egon zen lanketa batean, lan arazoengatik edo, pertsona horrek utzi behar izan zuen, eta orain pertsona berri bat dago, emakume palistei edo nolabaiteko formakuntza ematen. Eta azkenik Amute auzoko kirolgunea berritzea ere bagenukan ekintza bezala, hemen gogoratu nahi nuke bai futbol zelaian belarraren aldaketa egin dela, bai tenis, ui, tenis garai batean bai, saskibaloi eremuan ere berrikuntzak egin zirela, argiteriaren hobetzea ere egin da, eta etorkizunean ere behar berriei erantzuteko jardunean aritu beharko dugu. 50 bat inguru neurriren inguruan aritu naiz, 157 zirela aipatu dut, baina bestela etengabe luzatu ahalko ginatekeen jardun bat izango zen. Uste dut herritarrek guztiok jakiteko aukera badaukazutela, nola atalka zatituta dagoen eta atal bakoitzak ekintza ezberdinak dituen eta horien inguruan sakontzeko aukera eduki dut eta izan dezazuen berri orain arte egindakoa. Baina orain arte egindakoaz aparte baditugu etorkizunera begirako beste hainbat erronka ere, ez? Aipatu ditugu. APOaren onarpena estrategikoa da. Nik espero dut 2026garren urtean udalbatzara behin betiko APOa onartzeko proposamena eraman ahal izatea. Izan ere horrek erantzungo diolako bizi dugun etxebizitza larrialdiari aurre egiteko neurriak hartzeko aukera. Eta plan hau, esaten dudan bezala, 15 bat urterako plangintza bat izatea dela aurreikusten da, oso konplexua den dokumentu bat da eta erraminta ezinbestekoa baldin eta nahi badiogu, bai etxebizitzen erronkei heldu, baino baita auzoen arteko loturei, mugikortasunari eta gure ingurumenaren zaintzari ere heltzeko, dokumentu estrategiko eta oso oso importantea da. Beste alde batetik ere, aipatu dizuet, autobus zerbitzua ere laster ikusiko dugula gure kaleetatik martxan. Autobus zerbitzu honek komunikazioak hobetzea du helburu, ahal bada kotxeen erabilera murriztea ere, baina bereziki garraio publiko sare baten barne kokatzen dugun proiektu bat da. Hau da, herriarteko. Garraio publikoaz aparte, gure herri barneko, gure auzoetako eremu ezberdinetatik garraio publiko orokor edo herriarteko horretara loturak egiteko ere balio izatea espero dugu. Kiroldegian badaukagu erronka oso nabarmen bat, berrikuntza, instalazioak berrikuntza behar du aspaldidanik, baina, zentratuko gara, 2025ean errezen sauna eremu hori edo, eta hor, proiektu bat lantzen ari gara jada, kiroldegiko sauna eta spa eremuen berritzeari dagokionean. Proiektua aurki izango dugu, obra kontratatu beharko dugu eta espero dugu 2026an obra horiek ere edo lan horiek egikaritzen ikustea. Lehen aipatu dut Arrantzale auzoko lanak laster bukatuko direla, Arrantzale auzoko lanak bukatzearekin batera espero dut Pasaiak kaleko, urbanizazio lanak, egiten hastea. Lan honen kontratazioa oso aurreratuta dugu eta datozen hilabete urte hasiera honetan espero dut baita ere Pasaiak kalean ere egin beharreko lanak burutzen aritzea. Beste erronka oso garrantzitsu bat badugu San Nikolas, Alde Zaharrean San Nikolas inguru honetan. San Nikolas inguru honetan badaukagu bai, San Nikolaseko atea eta Erdi Aroko harresia berreskuratzeko proiektu bat, lanen kontratazioa burutzen ari gara ere, eta, baluartea, San Nikolas baluartea, baluarteko lurrak erosi genituen eta esku-hartze bat egin nahi dugu. Ahal dela 2026an hastekoak, gara, proiektuarekin lanean ari gara, obra kontratatu beharko da, baina, oso erronka interesgarria da, San Nikolas baluartean egin nahi dugun hori, izan ere horrek, hamaseigarren mendeko harresiaren ere, ulertze eta, zaintze lanetan, lagunduko duelako. Baita ere aipatu nahiko nuke Iger lurmuturreko itsasargia. Itsasargia gureganatzeko prozedura abiatu genuen, jada 2 urte luze izango da. Tramitazio asko burutu behar izan dugu eta 2026ko urte hasieran, lehenengo 6 hilabetean, itsasargiaren lagatzea egitea aurreikusten dugu, horrela hitzartuta daukagu, hainbat, lanketa, egin ditugu alde horretatik eta, behin lagapena egiten digutenean, espero dugu 40 edo 50 urterako lagapen bat egingo dutela, itsasargiari proiektu bat, egin behar diogu, eta hori guztien artean egitea gustatuko litzaiguke. Datozen hilabeteetan ere ikusiko dugu, lehen aipatu dut, hilerria berritzeko obrak, burutu behar ditugula, kontratazioa egitea, proiektua badugu, kontratazioa egin behar dugu. Udal barrurako lanei dagokionean, orain edukiko dugun, datozen hilabeteetan edukiko dugun erronka nagusia, lan eskaintza publikoa ez aparte, estrukturazioari dagokionean eta horretan udal langilegoaren lanpostuen balorazio objektiboa egiten ari gara. Hor, erreminta hau, ezinbesteko erreminta bat da, izan ere lanpostu bakoitza definitzeaz aparte ze lan egin behar ditun, ze zerbitzu eman behar dizkiogun herritarrei, lanpostuen arteko elkarloturak, jasotzen ditu, organigrama oso bat, egingo dugu eta gero, horri dagokion edo egin behar horiei dagokien lansariak modu objektiboan baloratuko ditu. Beraz, oso lanketa sakona izaten ari da, datozen hilabeteetan espero dugu, udal batzara ere onarpenera ekartzea. Eta nola ez, uholdegarritasunari buruz ere hitz egin nahi nuke, izan ere, arazo bat badaukagu Hondarribian klima aldaketa dela eta bereziki momentu honetan badaude zenbait auzo, marea biziak ditugun garaietan gaizki pasatzen dutela. 2026a uste dugu, urte klabea izango dela, adibidez, Mendelurako aurreikusi baitugu aurrekontuetan, proiektu bat lantzen ari gera, uholdegarritasun arazo horiei aurre egiteko mota bat egiteko asmoa dugularik, eta mota horrek, auzoaren zati handi bati behintzat, uholdegarritasun ikuspegitik segurtasuna emango dio. Auzoari baino, auzotarrei, izan ere, Arrisku egoerak sortzeko aukera dago eta segurtasun eremuak ezarri nahi dizkiegu, Mendelun bizi diren pertsonei. Hau pixka bat, aipatu ditut, bai egindakoak, bai datozen hilabeteetan, ditugun erronkak, baina legealdiak 2027ko maiatzera arte, ibilbidea du, eta horrek esan nahi du noski lan asko badaukagula oraindik egiteko. Lan asko daukagu, lehen aipatu dut, baditugula hainbat ekimen, 28 ekimen oraindikan abiatu gabeak, bukatzekoak baditugu beste hainbat, eta zeintzuk dire legealdi, oraindik eta legealdia amaitu arte, gainditu nahi ditugun erronkak? Alde batetik, nola ez, etxebizitzaren arazoari, heldu nahi diogu, gazteak direnei, baina ez bakarrik gazteak direnei, kezka bizia eragiten die etxebizitzaren arazoak, eta hori izango da gure lanketa ildo nagusienetako bat hemendik eta 2027ko maiatzera arte. Alardearen gaiari ere irtenbide egokia ematea gustatuko litzaiguke elkarrizketaren bidez noski. Hondarribiak euskaraz bizitzea nahiko genuke eta horretan, ekimenean sakondu beharko dugu. Eta gure herriko pertsona nagusiei zaintza duina bermatzea nahi genuke. Eta horretaz aparte, noski, beste hainbat ekimen edukiko ditugu. Baina hauek burutzeko baikorrak gara, esan nahi dut. Uste dugu egingarriak direla. Orain arte burutu ditugun bezala, uste dut hemendik eta geratzen zaigun urte terdian ere, hauetako erronka hauei heltzeko baikorrak gara, tematia gara, eta esan nahi dut nekaezin jardungo dugula, aurrera begirakoan ere lanean. Izan ere badakigu zer nahi dugun. Badakigu zer nahi dugun, badakigu hondarribitarrak dituzten, beharrak zeintzuk diren, eta hori jakiteaz aparte badakigu nola egin. Izan ere, asmatu dugu gauzak egiteko modu ezberdinak daudela. Noski etorkizunera begirakoan ere hobetu beharko direla prozedurak, hobetu beharko ditugula sistemak, baina ikasi dugu nola egin eta horretan jardungo dugu. Eta guk egiteaz aparte, gurea egiteaz aparte, elkarrekin egin behar dugu. Herritarrok elkarrekin egin behar dugu. Eta horretarako nola ez behar dugu herritar guztion laguntza. Tokiko merkatariena, herriko eragile kulturalena, gazteak, helduak, auzo elkarteak, guztiok herri bezala egin behar dugu lan eta norabide batean egin behar dugu herritarron beharrei heldu eta, erantzunak emateko helburuarekin. Baina hau guztia zertarako, zer nahi dugu? Nahi dugu Hondarribi garbi bat, Hondarribi seguru bat, Hondarribi euskalduna, kultura agenda askotarikoa lantzen duena, herrian bizi nahi dugulako eta denok, herritar guztiok lekua dugun herria nahi dugula, Hondarribia nahi dugulako. Eta hau guztia elkartasunean eta eskuzabaltasunean oinarritutako ongizate bat duen helburuarekin lan egingo dugularik. Beraz, besterik gabe eta gogoratuz berriro ere, galderak, YouTube bitartez galderak egiteko aukera izango duzuela, nik mezu bat helarazi nahi dizuet. Hondarribitarrok behar dugu gure herriaz eta gure jendeaz harro egon. Hori baita gu komunitate bezala bizitzeko, Hondarribia bizitzeko eta etorkizuneko hiri bat egiteko erronka nagusia. Mila esker guztioi eta zuen galderen zai egongo naiz. Bai, ikusten dut badaudela zenbait galdera, ez dakit denak berdinak denak diren. Hasiko naiz hasieratik, ez? Alkate, te pasamos las preguntas que nos han mandado los ciudadanos. ¿Cuándo piensa trabajar para el pueblo? Bueno, alde horretatik esango dut etengabean nago lanean herritarren interesen defentsan eta nire jardun guztia, nire ardura guztia dago Hondarribiko herritarrengan lan egiteko. Beste galdera bat, un residente se llama Guadalupekoa, barkatu. Un residente se llama Guadalupekoa que ahora en Soroeta sobra sitio y en Ama falta. Lehen aipatu dut aparkalekuei dagokionean, eredu berri bat lantzen ari gerela. Zentzu horretan arau berri bat egin beharra dago, eta hemen aipatzen den Soroeta inguruan, lehen aipatu dut lanketa abiatuta geneukala, diagnosi batetik egin genuen lanketa, diagnosi horretatik aipatzen zitzaigun beharrezkoa zela zenbait froga egitea, sakonki ondoren nolabaiteko neurriak proposatu aurretik. Eta froga egin genuen hiru eremutan, alde batetik Amuten, beste alde batetik Soroetan eta beste alde batetik Pasaia kalean, bertakoen edo residentes eremuak ezarri genituen, eremu konkretu batzuetan ez auzo osoan, ikusteko inguruko flujoak eta nola funtzionatzen zuten. Bueno, alde horretatik lanketa hori egin da eta ziur nago hortik ateratako nolabaiteko informazioekin etorkizunera begirako aterako ditugun neurriak edo neurrientzat baliagarriak izango direla. Baino, herri osora begirako araudi berri bat izango da eta herri osoa eremu edo zati ezberdinetan zatituko da eta zati guztietan egongo dire residentesen eremuak, OTAko eremuak eta eremu libreak. Hori da neurri batean lantzen ari geren eredua. Gero, ya están llegando las ratas a toda la marina aipatzen da. Bueno, honetan, udaletik kontratazioa dago Txingudiko zerbitzuetan eta jakin badakigu lanketa horretan jarduten ari direla, derratizazio lanak egiten dire urtean zehar eremu ezberdinetan. Egia da ere, obrak abiatutzen ditugunean, badakigula arratoiak mugitu egiten direla beraien espaziotik eta marinara edo porturako aipamena egiten denean, iruditzen zait Santiago kaleko obra eta Arrantzale auzoko obrak eragina eduki duela, baino jardungo dugu aurtengo urtean ere jardungo dugu eta behar bada refortzu bat egitea, arratoien egoerari aurre egiteko, egingo dugu, baina esaten dudan bezala lanketa plangintza baten barruan. Para cuándo el plan general de Ur-? Eske denak dire berdinak, ez? Ez, berdinanak, ez dakit badagoen beste norbait, baino noizko, para cuándo el plan general de urbanismo, bueno, hau aipatu dut, bi mila eta gure helburua dela 2026an behin betiko zere onarpenera eramatea. Espero dut, guztion arteko lanketa baten bitartez egin ahal izatea. Kosta kale 12 14, ez dakit zer galdetu nahi duen. Bale, ez dakit. Aipatzen da, ez? ¿Cuántas sugerencias al plan de igualdad se han tenido en cuenta y para cuándo se prevé su aprobación? Lehen aipatu dut ere, berdintasun plana egikaritzen ari gerela, abenduaren 15ean amaitu zela, jendaurrerako irekitzen epea eta hori lantzen ari gerela. Noizko izango den onarpena, hori landu eta udalbatzak, baldin eta udalbatzak onartzen baldin badu, bigarren berdintasun plan bat izateko aukera edukiko dugu eta, noski, jasotzen diren, sugerentzia guztietatik eta batzuk onartuak izaten dire, beste batzuk ez dira onartuak izaten eta, bere ibilbidea izaten du. Eta azkenekoa, si es consciente que es alcalde de todos, soy de todos y de todas, y no solo de los que le han votado. Hori niretzako mantra nagusi bat da. Nik hondarribitar guztiak ordezkatzen ditut eta gainera ase gogoz egiten dut, guztiak eukitzen ditut kontutan eta saiatzen naiz guztiekin harremanak eukitzen, saiatzen naiz hizketaldiak guztiekin eukitzen eta noski beti ezin izaten dut baiezkoa erantzun herritar guztiei edo eragile guztiei eskatzen dizkidaten gauza guztienak, ulertuko duzuten bezala, baina beti saiatzen naiz ibilbide bat bilatzen, beti saiatzen naiz alternatibak bilatzen eta hau ez dut egiten soilik neri bozkatu didatenei, baizik herritar guztiak artatzen ditut udaletxean, herritar guztiei erantzun bat ematen saiatzen naiz eta herritar guztiak aintzat hartzen ditut udal politika publikoak egiten ditugunean. Ez dakit ez badago beste inoren galderarik, ordu beterako bidean uste dut gaudela saio honena eta guztioi eskertuz, agur bero bat bidali nahi dizuet eta espero dut, horrelako beste ekimenak ere izatea, baliagarria izateko herritarrei udaletxea zertan jarduten den eta zuek ere udaletxearekin elkar harreman bat izan dezazuen. Eskerrik asko eta beste bat arte.